Bidaia luzea egin dugu elkarrekin. Haze gogoa inoiz erabiliko ez dugun urrengo zer den jakiteko. Euskaltel. Zer nahi duzu bihar? Alerta laranja ezarrita Euskal Herri osoan temperatura beroengatik. Labiren alerta fasea jarri du indarrean Eusko Jaurlaritzak. Iraupenaren arabera baliteke termometroak 40-41 gradura iristea. Biharko pronostiko antzekoa da eta alerta laranja martxan izango da gaurko ordu berean. Eguerdiko 12:00 gaueko 9:00 arte. Baso suteak egoteko arriskua ere areagotu egin du klima honek eta abisu hori aktibatu dute 2 egunetarako. Uda honetako 4. bero bolada bizitzen ari gara eta muturreko temperaturekin adi ibili beharko gara izan ere bere eragina dute urtegietan, laborariengan baita gizakion osasunean ere. Grezian badiraz beharrak baso suteetan milaka hektarea erre dira dagoeneko, ipar ekialdean Dadia Parke Naturalean 18 gorpu aurkitu dituzte kiskalduta eta beste 8 handik gertu azken bat bera bakarrik. Inguruan desagertutako pertsonen abisurik ez da jaso eta Turkiatik Greziara igarotako migratzaileen gorpuak direla uste da. Dadia basoa Turkiatik gertu dago eta pasabide ohikoa izaten da. Denak dira gizonezkoak eta tartean 2 adin txikiko aurkitu dira. Bestalde, ganaduzale baten gorpua ere aurkitu dute, bere animaliak salbatzen saiatu izanaren ondorioz. Ebros eskualdean 15 foruren aurka ari dira lanean eta gorpu gehiago aurkitu daitezkela iragarri dute. Politikan Espainiako erregeak Feijóo aukeratu du investidurara joateko. Gaur erabaki da investidura saioaren data eta irailaren 26 eta 27 deitu dute, baina dagoeneko jakina da Feijóok Voxen, UPNren eta Koalizion Kanariaren babesa duela, baina 4 diputaturen aldeko botoa falta dituela gehiengoa eskuratzeko. PPren presidenteak adierazi du Kongresurako gehiengo osoa lortzeko falta zaizkion 4 boto horiek lortzeko alderdi guztiekin hitz egingo duela EH Bildurekin izan ezik. Sánchezek bere aldetik erregearen hautua errespetatzen duela esan du eta bere txanda itxarongo duela. Honek bien bitartean negoziaketak nola egin lantzen jarraituko du. Finalizadas las consultas con los representantes de las fuerzas políticas presentes en el Congreso y que han querido acudir a esta cita y de acuerdo con lo previsto con nuestra Constitución, me ha comunicado que su decisión de proponer al señor Alberto Núñez Feijóo como candidato a la presidencia del Gobierno. Tuteran sexu erasoa egotzita atxilotutako 5 gizonak aske utzi ditu epaileak. Igandean gertatu zen atxiloketa eta epaitegitik igaro berritan aske utzi ditu haietako 2 biktimarekin komunikatzeko eta hurbiltzeko debekegoa ezarrita. Gertatutako azalatzeko elkartaratzea egin dute Tuteran udalak deituta biktimari eta bere inguruari babesa adierazteko. Kultura arloan Victor Erizek duela 50 urte urrezko maskorra irabazi zuen eta aurten ere Donostiako zinemaldian saritua izango da. Cerrar los ojos izena du aurkeztutako azken filmak, Ana Torrent aktoreak emango dio 71. zinemaldian saria irailaren 29an Victoria Eugenia Antzokian. Filma Ipar Euskal Herriko zinemetan ematen ari dira egunotan eta Hego Euskal Herrian sari banaketaren egunean bertan iritsiko da. Kaixo, eguerdion, gaur denon ahotan beroa da nagusi eta nola ez, beroa eragiten ari da Euskal Herri oso alerta laranjan egongo da gaur eta bihar temperatura beroengatik eta egin dituzten iragarpenen arabera baliteke termometroak 40-41 gradura ere iristea. Esnatu eta bero handia, leihoak parez pare ireki edota aire girotu duenak martxan jarri besterik ez dago. Uda honetako 4. bero bolada da honakoa, eta ez da samurra gero. Gauean 20 gradutik behera toki gutxitan izan da, eta egunez temperaturak 40 bueltan ditugu txoko askotan. Ura eta itzala beharko ditugu muturreko temperatura hauei aurre egiteko. Hori ala bero boladak iraun bitartean alerta gorria dago Euskal Herri osoan.
Araban, Bizkaian eta Gipuzkoan eguerdiko 3:00 arratsaldeko 6 bitarte, eta ondoren eta aurretik alerta laranja egongo da aktibo. Nafarroan berriz alerta maila gorena ere asteartik da indarrean, temperatura altu hauek sutak eta osasun arazoak ekarri ditzakelako. Ipar Euskal Herrian aldiz alerta laranja ezarri dute asteazkenerako eta ostegunerako. Baionan 40 gradu inguruko maximoak espero dira, eta Maulen eta Donibane Garazin 38 gradukoak. Baina Bilbon jarri behar dugu arreta, aste nagusia izanik eta Euskal Herriko punturik beroena izango baita. Bada aste nagusiko egitarauaren hainbat ekitaldi moldatu egin behar izan dituzte. Eta honek noiz arte iraungo du. Iragarpenaren arabera, ostiralak eguraldi aldaketa ekarriko du. Temperatura asko jaitsiko da oro har. Isurialde Atlantikoan giroa freskoagoa izango da, hodeiak ugaritu egingo dira eta eguerditik aurrera euria egingo du. Dena Araba eta Nafarroa hegoaldean 30 gradu inguruko maximoak mantenduko dira. Uda honetako 4. bero bolada bizitzen ari gara eta muturreko temperaturekin adi ibili beharko gara, izan ere bere eragina dute urtegietan, laborariengan baita gizakion osasunean, ikus dezagun sakonago. Temperatura altuengatik alertan dago Euskal Herria. Bero handia egiten ari da egunotan eta uda berezikin lehorra izan ez bada ere, batez ere Euskal Herriaren iparraldean, berolde hauek bere eragina dute urtegietan, laborariengan baita gizakion osasunean. Gogoratu urrasko edateaz, batez ere pertsona zaurgarrienak edota helduenak, horrelako temperatura beroek deshidratatu egiten gaituzte eta. Urtegi erreparatuz gero, Araba eta Gipuzkoakoak 60% gora daude. Nafarroakoen betetze maila aldiz erditik behera dago, 46% okupazio dute urtegiek. Esaterako Nafarroako Pitilla herrian dagoen lakua egoera kaskarrean dago. 206 hektarea ditu eta bere biziko garrantzia du hegaztiengan. Izan ere aintzira hori negua igarotzeko edo ugaltzeko aukeratzen duten uretako hegazti espezien ugaritasunagatik eta aniztasunagatik nabarmentzen da. Pirinioetako mendebaldeko ibilbidean zer migrazioa egiten duten hegazti askoren atseden eta elikadurarako leku estrategikoa da. Orain ordea lakua azkenekotan dago, urikia ez du eta oso lehor dago. Bestalde nekazari eta abeltzainen egoera ere ez da nola nahikoa. Abeltzainek beraien elikaduran oinarrie etxeko belarra da, eta lehortea edo temperaturak eta ur eskaxia horrela jarretzen bali madu, deno dakeu belardiak gorritu ingo diela, eta belar ekoizpena desente jaitsiko dela. Ondorioz egoera ikusita lasto gutxi espero da udazkenerako, eta beste herrialde batzuei erosi beharko zaie. Oso panorama beltza datorkigu, bai udaran bertako belardietan, baina baita ere udazkenaren begira forrajean dagokionen. Muturreko temperaturako gertaera gertatzen dira oraindik Europan, eta badirudi horrelako fenomenoak gero eta sarriago eta intentsitate handiagoz gertatuko direla klima aldaketaren ondorioz. Kopernikusen arabera iazko uda inoiz erregistratu den udari beroena izan zen Europan, eta aurtengoa ere bide horretan doa. Temperaturaren kasuan argi eta garbi dago klima aldaketaren efektu eta eraginek bortxatzen dute lakurteak gero eta maizago bihurtzera. Muturreko temperaturek suteak pizteko aukera sortzen dute gainera. Ikus dezakegu Tenerifen, Turkian eta Grezian nola ari diren kiskaltzen milaka hektarea. Claro, beroa eta ur falta gehitzen baldin badira, arriskua biderkatzea normala da. Uda honetako 4. bero bolada bizitzen ari gara, denboraldiko azkena izango alda. Nazioartean beroen ondorio argia Grezian suhiltzaiek 28 pertsonen gorpuak aurkitu dituzte kiskalita Greziako Alejandropolis hiritik gertu dagoen Dadia basoan. Agintariek aitortu dutenez, litekeena da gorpu guztiak migratzaileenak izatea, ez baitituzte desagertarazpenik salatu.
Asteburutik Grezian piztuta dauden baso suteek 28 lagun hil dituzte Ebros ibaiaren inguruan eta 53.000 hektarea baino gehiago erre dituzte. Larrialdi zerbitzuen ustetan hildakoetatik 27 Turkiatik Greziara igaro berri ziren migratzaileak ziren. Hasiera batean 18 pertsonaren gorpuak aurkitu dituzte suteen aurka borrokan ari diren suhiltzaileek Dadiako basoan, Turkiako mugatik gertu. Greziako immigrazio ministro kontserbadoreak migratzaile horien heriotza baieztatu du eta immigrazio irregularraren arriskuei egotzi die gertatutako tragedia. Hildako guztiak gizonezkoak ziren eta 2 adin txikiko zeuden tartean Greziako agintariek jakinarazi dutenez. Handik gutxira beste 8 laguneko talde bat aurkitute kiskalita. Horrez gainera, bere etxea bereak salbatu nahian hilden ganaduzale baten heriotza ere konfirmatu dute agintariek, ondorioz 28 dira momentuz sutetan hildakoak. Hain zuzen ere 8 sute handi daude indarrean une honetan Grezian, horietako larriena larun batean hasi zen Alexandroupoli hiritik gertu eta bertako ospitalea ebakuatu behar izan dute garrak gertu daudelako. Dadiako basoa hiri horretatik iparraldera dago eta Turkiatik muga igarotzen dutenen ohiko pasabidea da. Greziako agintariak arduratuta dauden baso horretan hildakoen kopurua altuagoa izan daitekelako. Turismoak gora egin du uztailan eta gauzak horrela Euskal Autonomia Erkidegoko ostatuak gauak gehitu dira 1,6 landetxetan eta 20,9 apartamentu turistikoetan Eustatek argitaratu berri duen inkestak azaltzen duenez. Jarraian ikusiko ditugu datuok sakonago. Turismoak gora egin duelarik Euskal Autonomia Erkidegoan ostatu gauak gehitu dira 1,6 landetxeetan eta sarrera kopuru aldiz 3,8 gutxitu da iazko uztailarekin alderatuta. Apartamentu turistikoei dagokionez 20,9 gehitu dira ostatu gauak eta 28,1 sarrerak. Aterpetxe turistikoetan ordea 7,5 gutxitu dira ostatu gauak eta 3,8 sarrerak. Eustatek establezimendu turistiko hartzaileen inkesta argitaratu du eta urtetik urterako aldakuntza horiekin joan den uztailean sarrera kopurua 23.465 iritsi zen landetxeetan eta ostatu gauak 73.160 izan dira. Iazko uztailaren aldean 1,6 gutxituta atzerritar jatorriko sarrerak EAEko landetxeetan eta uztailean izandako sarrera guztien 30,2 dira. Ostatu gauei dagokionez, atzerritar jatorrikoak guztizkoaren 28,7 dira eta 4,7ko igoera izan dute 2022ko datuekin alderatuta. Lurralde historikoen arabera uztailean urtetik urterako ehunekoetan sarrerak 16,1 jaitsi dira Araban eta 11,6 Bizkaian. Gipuzkoan aldiz 7,1 hazi dira urtetik urterako ehunekoetan. Ostatu gauei dagokionez, Araban 8 gutxitu dira, Bizkaian berriz 1,5 gehitu dira eta Gipuzkoan 3,8. Apartamentu turistikoei dagokionez 2023ko uztailean 24.428 sarrera izan dira eta 73.108 ostatu gau. Iazko uztailarekin alderatuta, sarrerak 28,1 gehitu dira eta ostatu gauak 20,9. Uda bete-betean gaude eta esan bezala turismoak gora egiten du sasoi honetan. Esan dezakegu inoiz baino turista gehiago izan direla uztailan Euskal Herrian, iazko uztaileko datuekin alderatuta 3 handitu dira hoteletako sarrerak Araba, Bizkaia eta Gipuzkoan Eustaten arabera. Udako ekitaldiek eta jaiek eragin nabarmena izan dute, Frantziako turre Euskal Herritik abiatu izanak hotelen okupazioa handitzea ekarri du eta Eustaten arabera usteko lehen asteburuan zenbatu ziren sarreren 61,3 atzerritar jatorriko bisitariak izan ziren. Turraz gain Bilboko BBK Live jaialdiak, Gasteizen izandako Ironman kirol probak eta Donostiako jazaldiak ere badute zer esana.
Turismoa gora egin du Euskal Herrian, uztaileko datu honei esker. Uztailera bitartean 12,6 igo da bisitari kopurua iazko epeberarekin alderatuta, eta balorazio bikaina egin du Javier Hurtado turismo sailburuak. Podemos hacer una valoración muy positiva tanto del inicio del verano como lo que es el conjunto del año. Tenemos un crecimiento lo que es entre enero y julio del 12,6% de entradas de turistas respecto al 2022. Nabarmendu du 3 helburu bete direla. Turismoa desestabilizatzea hiriburuetara bakarrik ez, gainerako udalerrietara ere bisitariak bideratzea eta pandemian etortzari utzi zioten bisitariak erakartzea. Urteko lehen 7 hilabete hauetan 12,6 egin du gora gurera etorri diren atzerritarren kopuruak, iazko datuekin alderatuta. Loiuko aireportuko datuak horren adibide ditugu, ekaina eta uztaila bitartean inoizko bidaiari gehien etorri baitira. Eustatek emandako datuen arabera, hien 400.000 sarrera izan dituzte hotelek uztailean, 2022ko hilberean baino 2,9 gehiago, eta 800.000 gaualdi egin zituzten denera, 4,9 gehiago. Okupazio maila ere inoiz ez bezalakoa izan da, 162,8 logelen arabera neurtuta, iazko uztailean baino ia puntu bat gehiago. Batez besteko egonaldia berriz 2,04 egunekoa izan da, aurreko urtean baino apur bat handiagoa, 2 egunekoa izan baitzen. Momentuz ikusitakoa ikusita, abuztua ere markak hausteko bidean doa. Bestalde Post Euskadik telefono iruzur baten berri eman du. Iruzurra SMS bidez egiten da, esteka bat bidaltzen dute eta datu pertsonalak eskatzen dituzte. Teknika horren helburua da banketxe edota erakundeen identitatea faltsutzea bezeroen baketxeko datuak lortzeko. Kasu honetan Laboral Kutxaren identitatea faltsutu dute. Bi aste falta dira matz bilketa hasteko eta Errioxako jatorri deitura kalifikatuaren kontseilu arautzaileak Arabako Errioxako upeltegiei 14 egun eman dizkie gehiegizko matz kopurua botatzeko. Upeltegie kontseiluak arautzen duen gehiegizko kopurua botatzen ez badute, sor markatik korapilatuko dituzte. Errioxan gehiegizko matz kopurua botatzeko epea duela 2 egun amaitu zen. Orain Errioxako jatorri deitura kalifikatuaren kontseilu arautzaileak Errioxako aldizkari ofizialean argitaratu du Arabako Errioxako upategiek irailaren 6 arte izango dutela gehiegizko kopuru horretaz libratzeko. 14 eguneko epea eman zaie upategiei, hain zuzen ere. Errioxako kontseiluak adimen artifizialeko sistema bat erabili du ekoizpen kopuruak neurtzeko. Aurtengo kanpaina matz beltzaren topea 5.850 kilo hektareako ezarri da. Matz zuriaren kasuan 9.000 kilo dira. Kontseiluak dioenez, gehiegizko matz kopurua saiesteak lehiakortasuna eta errentagarritasuna kontserbatzen ditu. Arabako Errioxako upategiek irailaren 6an gehiegizko kopurua bota ez badute, Errioxa sormarkatik kanporatuko dituzte. Maaztia kontrolatzeko kanpaina hasi da, eta begiraleak Arabako lursaiak bizitatzen ari dira dagoeneko. Bestalde 2 aste falta dira matz bilketa hasteko, eta 400 langile bertaratuko dira Arabako Errioxara. UAGA elkarteak kontratatu ditu matz bilketa egiteko, eta azpimarratu duenez, gero eta zailagoa da bilketa egiteko langileak aurkitzea.
Saudi Arabia BRICS taldean onartzearen alde dira Errusia eta Txina. Abuztuaren 22rekin hasi dute Hego Afrikako Johannesburgon BRICS taldea biltzen diren herrialden goi bilera ostegunera bitarte. Egunotan BRICS taldea zabaltzeko proposamena izango dute hizpideen artean Txina eta Errusia alde daude, baina beste hirukideek mesfidantzaz begiratzen diote aukera horri. Abuztuaren 22rekin hasi dute Hego Afrikako Johannesburgon BRICS taldean biltzen diren herrialdeek goi bilera ostegunera bitarte. Bertan dira Brasilgo, Errusiako, Indiako, Txinako eta Hego Afrikako gobernuburuak. Vladimir Putin Errusiako presidentea ezik. Azken honek bideokonferentziaz parte hartuko baitu. Ez da Hego Afrikara joan, nazioarteko zigor auzitegiak ura atxilotzeko agindua emana baitu Ukrainan gerra krimenak egin zituelakoan. Horrela, atzerri ministroak ordezkatuko du goi bileran. Egunotan BRICS taldea zabaltzeko proposamena izango dute hizpideen artean. Hego Afrikako gobernuaren arabera 21 herrialdek agertu dute sartzeko interesa, besteak beste Saudi Arabiak. Hego Afrika izan zen taldearekin bat egin zuen azken herrialdea 2010 urtean. Brasilek, Errusiak, Indiak eta Txinak sortu zuten 2006an ordea. Blokeak munduko biztanleriaren 42% biltzen du, barne produktu gordinaren 23% eta merkataitzaren 18%. Gauzak horrela gogoratzekoa da munduko petrolio ekoizlerik handienen artean bigarrena dela Saudi Arabia. Errusia eta Txinaren bloke ekonomiko berean sartzeak are gehiago zaildu eta gaiztotuko lituzke beraz Riaden eta Washingtonen arteko harremanak eta indartu egingo luke BRICSen posizioa G7koen kontrapisu gisa. Beijing eta Mosku taldea zabaltzaren alde daude, baina Brasilek, Indiak eta Hego Afrikak zalantza gehiago dituzte, horrek haien eragina ahulduko lukeelako. Saudi Arabiaz gain beste hautagai batzuk ere badaude gainera. Argentina, Algeria, Egipto, Iran, Indonesia eta Arabiar Emirerri Batuak besteak beste. Horren aurrean Ameriketako Estatu Batuek nola edo hala eragotzi nahi dute hori, eta Hego Afrika, Brasil eta Indiarekin dituen aldebiko lotura ekonomikoak azpimarratu ditu hor. Europako Batasunak ere gertutik erreparatuko dio bilerari, eta Peter Stano Europako batzordeko bozeramaileak taldeko kidei eskatu die gaitzetz dezatela Errusiak Ukrainako gerran duen jarrera. Halaren ez dirudi hori horrela izango denik, ekainean BRICSen aurretiazko bileran agerian geratu zen bezala. Haren Errusiak babesa batzeko balia dezake goi bilera eta ez da zertzen Putinek zereal bidalketa gehiago iragartzea garapen bidean dauden herrialdeentzat. Tuteran sexu erasoa egotzita atxilotutako 5 gizonak aske utzi ditu epaileak. Igandean gertatu zen atxiloketa eta epaitegitik igaro berritan aske utzi ditu haietako 2 biktimarekin komunikatzeko eta hurbiltzeko debekua ezarrita. Gertatutakoa salatzeko elkarretaratzea egin dute Tuteran, udalak deituta biktimari eta bere inguruari babesa adierazteko. Euskal Herrian jendarmeriak eta Guardia Zibilak Hego eta Ipar Euskal Herria batzen dituen Larraineko uturzaetako pasabidea itxi dute. Jakina da irailaren 9 Espainiako txirrindulari itzulia bertatik igaroko dela eta turrarekin bidazoan egin bezala egun horretan Larraineko pasabidea irekiko dute, hurrengo egunean lasterketa igaro ostean berriro ixteko. Testuinguru honetan muga pasabide itxiaren aurkako mugimenduak lanean jarraitzen dute, Hendaian 5.000 sinaduratik gora bildu dituzte abenida zubia ireki dezaten eskatuz.
Euskal Herria bitan banan duten mugek itxita jarraitzen dute. Gogoan baduzue Bidasoaren bihurtzak batzen dituen Irun eta Hendai arteko abenida zubia uztailaren 3an irekita zegoen Turreko txirrindulariak handik pasatzeko. Behin lasterketa igarota ordea, hurrengo egunean berriz itxi zuten pasabidea, Frantziako poliziaren begiradapean. Horren aurrean firma bilketa hasi zuten Hendaian, eta dagoeneko 5.000 sinaduratik gora bildu dituzte, eta irailerako ahalik eta sinadura gehien jaso nahi dituzte suprefetari helarazteko zubia ireki dezaten, bi herrietako herritarrek eguneroko joan etorrietarako erabiltzen dutena. Badazken albiste izan da mugaren beste puntu batean igaroko dela iraiaren 9an Espainiako txirrindulari itzulia, Larraineko Uturza eta Mendatetik. Eta Turrarekin gertatutakoa errepikatuko da. Suprefetak esan baitu egun horretan muga irekiko dutela, eta gaineratu du Hendaia eta Irun arteko zubiarekin egin bezala berriro itxiko dutela hurrengo egunean. Testuinguru honetan muga pasabide itxieren aurkako mugimenduek jarraitzen dute, eta sare sozialetan ere ikus daitezke itxieren aurkako irudi eta txioak. Era berean EH bai alderdiak Euskal Herrien mugarik ez idatzi du Twitterren, nabarmenduz ez dutela onartzen Paris eta Madrilek harturiko halako erabakiak. Atzera begira jarriz 2021ko urtarrilaren 14 daude itxita Izpegi, Aldude eta Larraineko pasabideak. Dena den edonor igaro daiteke alde batetik bestera, Larraineko auzapez Jandomenik Iriartek azpimarratu duenez. Horrez gain ez du egoki ikusten itzulirako egun batez pasabidea irekitzea, betiko izan behar lukela iritzi dio. Kultura arloan Victor Erizek duela 50 urte Urrezko Maskorra irabazi zuen eta aurten ere Donostiako zinemaldian saritua izango da. Cerrar los ojos izena du aurkeztutako azken filmak. Ana Torrent aktoreak emango dio 71. zinemaldian saria iraiaren 29an Victoria Eugenia Antzokian. Filma Ipar Euskal Herriko zinemetan ematen ari dira egunotan eta Hego Euskal Herrian sari banaketaren egunean bertan irekiko dute. Iritsi gara albistegiaren bukaerara, hauek izan dira gaurkoan jasotakoak. Hauek eta gehiago 11.eus atarian. Bihar arte. Ama adina modu dago amatasuna bizitzeko. Eta askotarikoak dira esperientziak.